benetator bat, eskapatator bat gainetik. Txalo bero bat, oso ondo. Hori. Hori ezagutia, oso ondo. Oso ondo, vamos en el blau. Este ixe. Oso ondo. Vamos. Oso ondo. Vale. Kontuz bilikatu bai. Danontzako basan ixe eta. Oso ondo. Hone ya guraso itako zatzen latzu ezala gozi. Batzuk, gaur hainina mogoten diz, berotzeko, txartozo porten ez, laguna giruaz. Hainako dugu, kordenez. Barutara lehen eta Joseina bigarren. Txalo bero bat. Atletismun, murgildute bilideen ebeste urtin, aurten ezazku ja lahate arule, orduan pentsarau zelan ez, Joseine geure txalo zaparada datxu bat emote, abendixe. Maberan eta abar, gero Ander Bomberu bilizan, beran lagunakin. Kardalak be jarraitxe emotzen, harrikari kuadrili, orkatzen peni, atletismo taldi eta Ondarruko udala, eta egia iriondo antolatzen lagundu izan daben guztin partez, ez du geixei lusatuko. Geure oroimena izan da Txile, egon da zen leku neon dabe, eurantzako omenaldirik onena, jaso kartela. Eta honetxeaz, txalo zaparrariaz, eta honetxeaz,